Ezkutu soziala 2026 osoan mantentzeko Espainiako gobernuarekin egin dugun akordioa asteartean iritsiko da diputatuen kongresura. Joan den urtearen amaieran lortu genuen akordioari berebiziko garrantzia ematen diogu. Egunerokoan zailtasun ekonomiko eta sozialak dituzten milaka pertsonentzat oinarrizko babesa delako. Oraindik ere oso beharrezkoa dena eta inolaz ere galdu ezin dutena. Adostu ditugun neurrien artean hauek daude. Bizitoki alternatibarik ez duten familia zaurgarrien etxegabetzeak debekatzea, oinarrizko horniduren, hau da, argia, ura eta gasaren mozketak debekatzea eta bonu sozial elektrikoa luzatzea. Neurri horiek bertan behera geratu behar ziren 2025ko abenduaren 31an, baina Espainiako gobernuarekin lortu dugun akordioari esker gutxienez 2026 urte osoan egongo da indarrean. Akordio honekin erakutsi dugu lan serio, diskretu eta etengabeak fruituak ematen dituela beti. Konpromisoa hartzen dugu lanean jarraitzeko, euskal herritarren bizi baldintzak duintzeko, aukera leihoa aprobetxatzeko eta gehiengo sozialentzat hobekuntza eskuratzen segitzeko. Euskal herritarren zerbitzura dagoen tresna eraginkor gisa berresten dugu Euskal Herria Bilduk eta berriz ere erakusten dugu interes orokorra eta herrialdea lehenesten ditugula, edozein alderdi interesen aurretik. Lehenik jendea eta pertsonen bizi segurtasun bermea eta horretarako ezinbestekoa da lankidetza. Espero dugu indar politiko guztiak arduraz eta erantzunkizunez jokatzea astearteko bozketan eta ezkutu soziala mantentzeko hain beharrezkoa den dekretu hori horren alde bozkatzea. Asko baitugu jokoan.